Eta zergatik aukeratu zendun eitia animaziozko filman eta ez aktorekin eta bar? Begira, nik uste dute egin dudan guztia, kortatutik hasita orain arte, ulertzeko beti hartu behar dira zenbait osagai, eta horietako bat da, errealitatearekiko engainamendua, kulturaktivismoa eta gero ludikotasuna. Alde ludiko horretan, saiatzen garalik eta oberen pasatzen, eta horren alde bat dago baita ere komiki zaletasuna. Komikiak hasieratik hasi nintzen irakurtzen, anaiarekin, Elbi, Bora, Metal Heartland, tolako aldizkariak, eta komikia niretzako beti izan da oso inspiragarria. Horritzen zara, justo leheno aipatu dizuzu jaio zeinen urtean, 85ean, hor justu, atera genuen disko horren lehenengo kantua da Revuelta en el Frenopático. Azten gara, Don Vito la Revuelta en el Frenopático. Hori oinarrituta dago, komiki batean irakurri genuelako, hori, jolasten ari zirela tipo batzu, hori ez, frenopatikoan, eroetxean, eta horrein jolazteko dugu, egitera, ean orden, eguraldia iragartzen duena, ez, eta horren tipoa beti bihar etorriko, euria, ez da guzer, aserretzen dira, egite dute matxinada bat, ez dute, bihar egingo du, eguzkia. Eta horrekin egin genuen kantu bat, ja, momentu horretatik, gero komikiak garrantzia handia izan du, Asisko Urmenetarekin egin genuen baita ere gero negu horriak ekin adibidez, kantu guztien inguruko komiki batzuk, ez? Eta orduan, hasi nintzenean ikusentzunezkoetan, nahiz eta ja lan asko egin nuen bideoklipak egiten bai kortaturekin, bai negurekin batez ere, hasi nintzen gero dokumentalgintzan egiten musikaren inguruko dokumentalak. Eta buruan nuen beti egitea animaziozko pelikula bat, baina helduentzako. Normalean aurrentzako egiten direla horako pelikulak, baina jada hasi zen teknika hori garatzen ere bai helduentzako kontatzeko gauzak. Hor Pink Floyd taldeak egizun egin zuen The Wall pelikula, eta horren hor jabaziren horako tarte batzuk, eta erutitzaian zela modu bat gauza kontatzeko oso interesgarria. Eta horren, hasi nintzen, hori, imaginatzen nola posile nuen egin horrelako pelikula bat, Black Beltza bat, imaginatzen pelikula bat, fikziozko pelikula bat izango balitz, nola raio joaten ginen 5. hiribidera, Nueva Yorken grabatzera, erraldoiekin eta esan nuen, hori egingo dut animazioaren bidez. Teknika hori erabiliko dut, eta nola finantzieroki oso zaila izaten den, nolako gauza bat altxatzea, nolako proiektu bat altxatzea, basi ginen komik bat egiten. Hor, komikiak garatu genuen lehenago, gero, lehen esan dugu bezala, 18an ja pelikula estrenatu genuen, orain 4 urte hauetan orduan, egin dugu 2. pelikula animaziozkoa, gero eta gero ikasi dudalako, gainera aurreko pelikula egin nuen beste estudio batzuekin, baina orain lan egin dut hemen Donostin dagoen lotura estudioarekin, ona etorri zirela orkesta lurtarra. Eharra izan zan gaina, ni bertan egon nintzen, hemen orkestu zen, eta hor bai zinemara junitzala estrenaldira. Hor bai egon zinela, elkarrekin egon ginela, eta bereikin izan da zoragarria, etxe ondoan gainera, pandemiaren garaian orduan, zailtasun horiek ganditu izan genituen hor ondoan genduelako, hor joaten estudiora astean bitan, eta hola. Eta hor hori animazioaren zerbait magikoa da.